Gure GBLA da Bergarako hortu komunitarioen inguruko komunikazio kanpaina, Bergarako udalarekin egin dugu. Sara Sabita Iruroi interesatzen zitzaigun pixkat komunikazio korporatiboaren alor hori. Olako gauzak ontxe bertan daukielako kriston tiroia, ez? Osea, enpresa askok behar daue edo euren irudia berriztea, edo kanpaina bat itxia, edo da gai bat ontxe bertan oso pilpilan dagoena eta oso beharrezkoa dana. Eta nahiz eta guk komunikazio korporatiboaren inguruko proiektu bat garatu nahi zogun, enpresa pribatu batekin itxia jakun nahi interesgarri iruditzen, ez? Justo Bergarako udalak eskaintzen zozkun alderdi sozial horrek gehiago tiratzen zozkun. Hasieran izan genituen 3 aste, tailer moduko batzuk GBL bat nola egin jakiteko eta ikasteko, eta 3 aste bietan hasi ginen pixkat gaian zentratzen ez edo kokatzen pixka bat. Eta prozesuan zehar, batez behin jo hori ikerketa lan bat, hortu komunitarioen inguruen, aztertu dugu Euskal Herri mailan ze hortu komunitario da zen, eredu ezberdinak. Kanpainan barruan sartu gauena, batez behin zen ziren bi spot, horrekin batera bai sortu dugu merchandising posiblea. Eta gero bai plangintza bat gutxi gora bera, ekintzak eta guk proposatutako osagai guzti horrek noiz hasi bidiezen eurak argitaratzen. Etorkizun baten bai ikusten dute nire burua komunikazio korporatiboa lanitzen, eta zentzu horretan irakaspen handia izan da gradukarako lan hau. Ikerketa lan bat egin dugu, eta hori hor geratuko da, gauza akademiko bat moruen, baina bestalde batetik egin dugun komunikazio kanpaina horretan, lehen komunikazio kanpaina izan da guretzako, eta nik uste guzti honek balio izango dagoela etorkizun baten lan mundura salto itzen dugunean, ja gauza batzuk ikasita, ero gutxienez praktikan jarrita joango garela.